Kaixo, hemen gaude Goizalde Landabasorekin, elkarrizketa goxo bat egiteko asmoz. Ondo etorri, Goizalde. Eskerrik asko. Eta hasteko nik badakat zuretzako galdera bat, Leirek utzi dit zuretzat, beregi eta ona galdera. 1362 kilometro euri idatzi zenuten, Garazi Goiak eta biok. Eta bertan, emakume aitzindariak ezagutzera eman zenituzten. Horren ostean, egon da beste emakume aitzindaririk aipatuko zenukena? Bai, klaro, egon dala. A ber, memoria egin behar dut. Begira, ezagutu nuen Zuberoako Juli Karrikaburu kantari bat eta piano jolea oso 19. mendean oso ezaguna zena eta xato batean jaio zen, Zuberako xato batean, eta gero ez bakarrik Euskal Herrian, Akitanian ere kontzertuak ematen zituena. Eta baita ere ezagutu nuen beste emakume bat, 17. mendean, ez naiz gogoratzen, Errumanian, Erbezet Batori izena eukan. Eta ezaguna izan da dukesa odoltsua bezala. Eta, bueno, ikaragarrizko gauzak esaten dituzte emakume honen gainean, nik ez dakit egia diren, batzuk izango dira, baina seguruen oso emakume boteretsua izan zen bere garaian, eta orduan seguruen intriga politikoetan sartu zen, eta hortik ere asko egongo da. Eta orain esku artean daukat, Zira Crespok eta Elena Ziordiak idatzitako Baginen liburua, oso interesgarria dena, eta hor agertzen dira Euskal Herrian, Euskal Herriko historian, egon diren emakumetako batzuk, baina ezagutzen ez ditugunak. Bat, Graziana Barrenetxea, Zugarramurdiko ustezko sorgina hori, baina hori behar bada ezagunena da, badaude bestelako emakumeak, ez, bastakit. Orain ez daukat buruan, ze irakurtzen ari naiz, baina Antxa Aragoikoa eta Nafar leinu batekoa zena, eta oso interesgarria da, kontatzen dute, esatu batrako begira, badago goza bat asko gustatu zaidana, eta da oinaztarrak eta ganboatarrak. Inoiz pentsatu duzu oinaztar eta ganboatarren artean leinu horietan ere emakumeak izango ziren. Eta inoiz ez ditugu aipatu ez ezer, ez da orduan irakurtzerakoan esan duzu, jakina, hor emakumeak izan dira, baina zer gertatu zen leinu horietako emakumeekin. Jarraitzen dut. Eta zer rol topatu dugu? Aipatu bakarrik egiten dituzte, baina seguruen rol oso interesgarria izango zuten, ze joku politikoan esku sartze zuzena zuten izango, baina zeharkakoa bai, eta seguruen hor, ingo zituzten bereak eta bi. Eta emakumeak orokorrean beti izaten dira, zelan esan, nolabaiteko elkarguneak aurkitzekoak, eta orduan, bagian izango zen euren zereginetako bat hori, ez dakit. Ikertu behar da emakume hori, oso zaila da. Artxibategietan batzutan aipatu ere ez dituzte egiten, batzutan agertzen da emakume bat bezala. Eta ez dakizu ze izen abizen izan zuten, zer egin zuten, oso zaila da. Gizonek dena jan dute, eta gainera emakume euren boterea kolokan jar zezaken emakumeren bat agertu denean beti desagertarazi dute, edo sorgin bezala erre egin dute. Oso zaila da. Hori bertsolaritzan ere ikusten denean emakume bertsolariak goziela aspaldi, baina ez bada salaketak gozielako euren kontra edo alako dokumentoekatik ez balitz, ezagola alako emakume. Gero egiten dira betiko trampak, ez? Egoera berdinean egon dira, eta hori ez da egia. Inoiz ez gara egoera berdinean egon, agian etorkizunean egongo gara, espero dut. Baina orain ez gaude, eta gu beti hasierako lasterketa beti hasten dugu 10.000 kilometro batzerago. Eutsiko diogu. Ni banekan justu liburu horretaz, Leirek aipatutakoaz, jakamina zelan izan den prozesua, oso
idazteko liburu bat egiteko modu oso berezia izan da, oso originala, ezta? Gutunen bitartez egin duzu, zelan izan da prozesu hori bion artean egiteko liburua? Guk harremana eduki genuen irratiaren bidez, eta hor, bere irratiko lan amaitu zenean jarraitu genuen harremana izaten. Eta orduan egun baten, esan zergaitik ez dugu elkarrekin zerbait egiten. Eta orduan, pasatu genuen denbora pilo bat pentsatzen zer egin. Eta erabaki genuenean, ia apurka-apurka joan zandan egituratzen, ez? Eta erabaki genuen gutunak idatzi egin behar genituela, lehengo erara, baina gaurko erara. Alegia, gutunak idatzita daude lehengo erara, jesarri eta tarteka idatzi, baina bidalketa email bidez zan. Besteak beste eraginkortasunagatik, ze bestela, auskalo zer gertatuko zen gutun horiekin, agian azkena alduko zen lehenengoa, saltza ikaragarria izango zen. Eta horregatik izan zen, baina egiten genuena izaten zen, idatzi gutuna, eta gero abisatu. Aizu, amaitu dut, bialduko dizut. Baina nahiko denbora pasatzen zen bata bestearen artean. Batez ere, biok badugulako lan asko, eta tarteka idazten genuelako, ez? Nik lan bizitzak eta bestelakoak usten zidan tarteetan, eta bidaietan asko idatzi dut, eta orduan, horrela egituratzen joaten zen gutuna. Egia da, gutunaren idazketa harinena zen, jarri eta pare bat ordu, 3 ordu behar duzuna, baina nahiko harina da. Baina dokumentazio eskuratzea eta horrela, esate baterako, hasi beharko banitz orain idazten, Ganboa eta Oinaztarren leinuen emakumeen inguruko gutun bat idazten, lehenengo dokumentatu beharko nintzateke. Eta orduan, gero amaieran, dana daukasunean, errezena da idaztea, errezena esan nahi dut harinera. Baina, hasi behar zara, artxibategietan begiratzen, dokumentatzen, liburuetan, eta batzuetan kasualidadeak izaten ziren, ze liburu horretan agertutako emakume asko, ni hasieran niretzako ez ezagunak ziren. Asko, ez ezagunak ziren. Baina, igual irakurketa batean, halako batean aipatu bat, eta begira, joan nintzen Matiz Margolariaren inguruko dokumental bat ikustera, eta dokumental horretan aipatzen zen emakume bat, Lidia Delektorskaia. Bere azkenengo 20 urteetan, berarekin, Matizekin egon zena, eta gainera azkenengo urteetan bakarrik bizi izan ziren, berazan, bere musa, bere langilea, bere ustez maitalea, bere dena. Eta orduan, nik ez nuen ezagutzen. Eta pentsatu nuen, Lidia Delektorskaia, pelikula osoa pasatu nuen. Lidia Delektorskaia. Gogoratzen nintzen eta gelditzen nintzen izenarekin. Eta irten nintzenean lehenengo gauza egin nuen apuntatu, eta gero begiratu. Eta zen nintzen arakatzen emakume honen inguruan. Eta oso gauza bitxi dago. Bera, Matizekin pasatu zituen 20 urte horietaz, aurkitu zenezake zerbait, baina hortik gora, inork ez daki zer pasatu zen emakume horrekin, eta Matiz hil zenean berak 40 urte zituen. Eta 80 urterekin hil zen Parisen. Beraz, zer gertatu zen emakume horren bizitzan, azkenengo 40 urte horietan. Oso gauza gitxi dakizkigu, oso zaila da zerbait jakitea. Hori da, historian pasatutako emakumei, orokorrean pasatutakoa oso handia. Ez pasari esan Errusiako Katalina handia, ez? Bai. Goizalde Landabasoren literaturan erakargarria egiten zaidana alde batetik da bere testuetan agertzen den giro urbanoa. Oso gertuko egiten baitzait. Eta gero, eguneroko xetasunei erreparatzeko daukan gaitasuna. Hori lotuta dago nire ustez, nire bizitzan presentzia handia daukan gauza batekin, eta horregatik ere segurutik identifikatuko naiz bere testuekin. Eta garraio publikoaren erabiltzailea dela, poeta edo ni literario hori behintzat, ez dut itzeingo bere biografiaz, baina askotan bere testuetan agertzen dira tranbiako bidaiak, aireportuak, tren estazioak, eta han inguruan ikusten dituen pertsona edo gauzei buruzko gogoetak, eta gogoeta horiek bere poetaren barruan sortzen duten oihartzuna. Aukeratu ditu testu bit, bata da poema bat,
bere azkeneko poema liburutik hartua, babeserako kopia du izena, eta poema honek izena du Nomeka goiz bat batean. Eta deskribatzen du nomeka goiz bat hiri batean, Bilbo izan daitekena, eta poemaren bukaeran aurreko guztiari kontrastea egiten dion gauza bat agertzen da. Eta behar bada hiri guztiek daukaten bestaldea adierazten du, edo beste gauza bat ere adieraz dezake, behar bada idealizatzen dugun edo gure neurriaren arabera egiten dugun hiri horretan ezustean gure bizitzan nahi ez dugun gauza bat agertzen denean sortzen zaigun iguina. Izan daitekena batzuetan, pertsona batzuentzat behar bada pobre bat ikustea, edo beste arraza bateko pertsona bat ikustea. Nik uste dut ideia hori interpreta daitekela, baina poeman ez da zuzenean horrela esaten, baina uste dut gogoeta interesgarria datorrela hortik. Honela dio. Domeka goiz bapatean. Eguzkiak itsutu dizkit begiak. Azoka giroa. Itsasberan kaioak nare uretan. Alda maldaka doaz errekabidean. Haize bufada koratu dit gona. Kantoiari buelta eman diot. Semaforoa berde. Itzuko poi saltzaileak jaidu. Turistak. Zabaiak, eraikinak, dendak, elizak, kaleetako plaka eta kaleen ezurdurak aztertzen dituzte. Klik, klik eta klik. Nire burua aurkitu dut beraiengan. Ginkana antolatu dute auzoan, eta parte hartzaileak gautxoriekin nahastu dira. Edonon nago, edonorengan. Hiriak beste usain bat du, perfektua dirudi. Baina orduan, erreka bazterreko arratoia begira geratu zait. Eta nik nazka sentitu dut. Bane pentsaten, hemen elkartu gaituzte, normaltasun berri honetan, ezta? Murgilduta, harrapatu gaitzu honek. Eta lehenago, Unai Elorriagak jarri gintuen etxealdi kafkiar batean, bere azken liburuan. Bai. Eta ondoren errealitateak zagarrasi gaitu olako baten, eta zu esara geldirik egotekoa, uste duzu esara saltza askotan ibiltzen zara eta gauza askotan, Bai. zelan ibizitzen duzu denbora hau? Asteburuetan lanera joan naiz. Zuzeneko saioak egitera. Orduan, hor arnasbide apur bat izan dut. Eta gero, derrigorrezko etxeratze horretan, hasieran ondo, gero okerrago, eta eskerrak irtetzen nintzela lanera. Nik terraza bat daukat etxean, orduan, niretzako izan da, ez dakizen bat bider eskertu diot bizitzari etxe hori erosi nuen momentua. Zer jende guztiak esaten zidan, terraza bat, zertako erosten duzu terraza bat Bilbon, euri pilo bat egiten du, eta nik pentsatzen nuen. Ez dakit, momentuaren batean erabiliko dut, eta begira, etxeratze horretan hor bizi izan naiz terraza horretan. Eta gero idatzi dut, hasitan neukan gauza bat, ia gorpuztuta daukat, behar dut, oraindik landu behar dute, baina, hasi nuen lehengo udan Lekeition, izugarrizko beroarekin ni eskutatu egiten nintzen horrelako wifi dun lekuetan, eta horri idazten nuen, eta hor aurkitzen ninduten. Ara, hemen zaude eta, bai, eta jende guztia ondartzan eta nian idazten. Eta orain amaitu dut. Amaitu, gorpuztu dut esan genezake, beste askok bezala. Orduan, bitxia izan da humorezko gauza badelako, eta momentu batzuetan humorerik ez nuelako. Eta orduan pentsatzen nuen, zer gidatzeko nik hau orain?
ez zait okurritzen barre egiteko ezer. Baina, bueno, atera da. Ez hori galdetu nizun, ze jende asko esaten du, etxealdian eta gelditu dela gogo barik, gauzak itxeko, inspirazio barik, zu betze jarraitu duzu. Bai, sukaldean aritu naiz, baina ez ditut egin ez pastelik, ez horrelakorik. Nik ez dut sukaldatzen, erabiliko dut. Nahi badakito Euskaltza Indiak oraindik onartu barik dauka, baina hemendik 20 urtera onartuko du, eta nik erabiliko dut, dagoeneko erabili behar da. Bueno, ez dut sukaldatzen, eta orduan nik uste dut nire familiak sukaldean sartu nadin, oparitu egin zidan olako robot bat aspaldi. Eta hor neukan, oso polita zen, sukaldea dekoratzeko bikaina da. Eta orduan etxe eratze honetan pentsatu nuen, bueno, agian zuk eta biok topatu behar dugu momenturen bat elkar ezagutzeko eta horri egon naiz lentejak egiten eta bestelakoak. Baina legamiarik eta ez dut erabili behar izan, ez dute, ni ez naiz legamia agortu duen horietakoa. Ondo. Bilbo eta terraza hori aipatu dituzu, eta bio gara Bilbon jaioak, garai bertsukoak gara, baina Bilbo asko dau eta Bilbo garai asko dakazu, zein da zure Bilbo kutxuna, zure Bilbo, ze garaitako Bilbo da zure bihotzean dagoena? Ni ez naiz oso nostalgikoa eta mitomanoa ere ez, ez dakit egokia naizen hau erantzuteko. Ni Bilbon jaio nintzen, kasualidadez, gure amak medikua, klinika Bilbon zeukalako, gainera jaio nintzen leku zoragarri batean, itsasadarraren gainean, itsasontzi itxura eukan etxe batean, etxe hori batean, azkenengo umea izan nintzen hor jaiotzen, klinika desagertu zen, bihurtu zen homeless etxe bat, eta urte askotan homelessak bizi izan ziren, eta gero norbaitek pentsatu zuen, ze leku zoragarria, itsasoari begira, itsasadarrari begira, ez da izerbakin hor, eta etxe zoragarri hura bota egin zuten, eta aberatsentzako etxeak egin zituzten. Hori dago Guggenheim alboan. Eta orduan orain pasatzen naizenean ikusten dut etxe hori eta esaten dut, ni hor jaio nintzen hor zegoen itsasontzi batean, ez? Baina hori, hau azaldu dizut esateko ni jaio nintzela hor kasualidadez, baina ni deustuarra naiz eta beti aldarrikatu dut nire deustuartasuna eta gainera egiten ez badut, deustun gauden honetan herritarrek akatuko naute. Orduan, ni deustuarra naiz eta azkenengo urtetan Bilbon bizi naizen. Niri umetako deustu asko gustatzen zitzaidan, gaztetakoa ere bai, giro handia zegoen eta gogoratzen dut da zegoela Poteorako kalea eta denak ikusten ginenan, orain antza oso gainberatuta dago hori dena. Eta orain bizi naiz Bilbo zaharrean, orain dela urte asko. Eta oso pozik bizi naiz Bilbo zaharrean. Oso Bilbo ez ezaguna da, zentzu batean oso Bilbo baztertua, eta, errealidade askorekin topo egiten duzu hor. Eta gustatzen zait, segia da Bilbo anitza dela, baina jente askok ez daki, ez du bizi. Eta hor, ikusten duzu, arraza askotako jentea dagoela, hizkuntza asko dagoela, eta sorpresa asko hartzen dituzu. Gogoratzen az behin, ni bizi naiz San Anton Zubitik oso hurbil, eta gogoratzen az behin, San Anton Zubitik etxerantzan joala, nire gana zetorrela emakume bat, arabiarra, bere arabiar soinekoarekin eta umeekin. Eta, harrituta geratu nintzen, ze umeekin ari zen, Espainiera kaskar batean hizketan. Eta ordan pentsatu nuen, hau ere egiten ari gara? Hau da, jende honi ukatzen ari gatzaie euren hizkuntza, harrigarriak gara. Osea, guri egin digutena, gu ari gara errepikatzen. Eta, joan nintzen etxera, nahiko makal, ze beste aldean sentitu nintzen eta, ez nintzen oso ondo sentitu. Baina, hori, ez duz ikusten Bilboko beste leku batzuetan, eta gustatzen zait.
Gainera alde zarrean, orain ikusi da bebai hori etxealean bitartean eta bada hori gentrifikazio, turistifikazio, prozesu horren kontrako erantzun auzoa antolaketatik dauden erantzunak eta bada momentu historiko berezian, justu zarra. Bai, ni gogoratzen naiz joan nintzanean bizitzera, ara joan nintzanean, bueno, orain dago, ez dakit aspaldian egon zaren, baina San Anton Zubitik gora, Miribilera doan kalez zabal eta luze badago, baina ni ara heldu nintzanean horrelakorik ez zegoen. Eta orduan jendeak esaten zidan, zelan zoaz ara bizitzen, jonkiak baina ez daude eta, bueno, eta ara joan nintzen, eta gaur da eguna, egia da, jonkiak, bueno, eta etxebakoak, eta gorrontza dago, eta egoten dira, jo, eta hori bai egiten zait beti harrigarria, arrantzan egoten dira batzutan itsasadarrean, ze egia da garbitzen egondala itsasadarra, baina hor lasunak baino ez dago gauz. Zuk zelan esaten duzu lasuna, ez? Mubleari lasuna esaten diozu, korkoiari zelan esaten diozu? Bueno, niretzako lasunak dira. Muble, korkoie... Bai, bueno. Lasun, baina, lasuna beha itxuten. Bueno, lasunak baina ez dauz, ez? Eta hor egoten dira hori arrantzatzen. Eta behin, eukin eman tentazioa esateko aizu, hori ez da jaten. Baina igual izango da, jango da ben gauzarik osasuntzuena. Batek jakin. Orduan, makila bat, ari bat, eta hor egoten dira lasunak harrapatzen. Bueno, bai. Eta irian gabizela, zuk idatzen zuen Branskit novela, eta hor dago Branskit ikaragarri hori koka diteke Europa iparraldean edo non, baina Bilbotik be badauka zure novela horrek. Bai, Bilbotik asko dauka Bilbo ilun, baina ez zentzu txarrean, baizik eta lainotsu batetik, hotzetik. Bai, isladatu nahi nuen hain zuzen ere, Bilbon gertatzen diren gauzak eta ikusten ez direnak, ez? Eta auzo horretan ikusten direnak, ez? Jonkiak, etxegabeak, atzerritarrak, etorkinak, bai, hortik dauka asko, ez? Eta, bueno, askorentzako oso gauza baztergarria da, baina niri aberasgarria egiten zait zentzu gehienetan. Badago, baina da, delinkuentziarekin lotu genezake zati batean, bueno, ez dakit. Osea, a ber, beti etorkineak beti lotzen dira delinkuentziarekin, baina, bueno, porcentaje txiki bat egongo da, baina ez da orokorra. Normalean kalean lapurtu behar dago ezer ez dekonak, ezta? Hori da. Asko dekoienak baiak, beste foto batzuk lapurtzen. Hori da, eta horretarako lapurrak dira edozein tokitakoak, ez? Eta orduan, bueno, Branskinten hori isladatu nahi nuen, eta igual gainera nire bizitzako aro ilunagoa zen, eta iluntasunean zaudenean, iluntasuna ikusten dozu, ez? Eta uste dut hori ikusten nuela. Goizalde Landabaso Etxeberri Bilbon jaioa da duela 50 urte, urtarrilak 5 zuela. Askori ezaguna zaio bere ahotsa Radio Euskadin aritzen baita esatari lanetan. Kultura, filosofia eta gaurkotasuneko gaietan arakatzen eta bere ikuspegia eskaintzen, arlo horietako protagonisten laguntzarekin. Baina haren ahotsa irrati uhinen bitartez ez ezik, liburu eta egunkarien bidez ere iristen zaigu. Hain zuzen, poesia, saiakera, narrazioa, kronika eta zutabegintza lantzen ditu. Eta argitaratu duen azken liburuan, irratian bezala, beste lagun baten ahotsarekin tartekatzen du berea. Izan ere, 2 eskutara idatzitako liburua da azkena. 1362 kilometro euri. Garazigoia Imazek eta biek elkarri bidalitako gutunek osatzen dute liburua. Garazik, Londrestik eta Goizaldek batez ere Bilbotik. Eta batak besteari emakume interesgarriak ematen dizkio ezagutzera gutunez gutun. Batak besteari eta biek irakurleari. Oso bestelako estilo, formatu eta edukiak zuen argitaratu zuen lehenak, korte bat mesedez. Duela 20 urte argitaratu zen, eta orduan Euskadi Irratian egiten zuen Landabasok. Bere esperientzian oinarrituta,
Lana euskeraz egin behar duten kazetariaren gorabera xelebreak kontatzen ditu Korte bat mesedez izeneko bilduman. Humorez, baina zorrotz. Erdaldun elebakarraren suprematismoa salatzen baitu aldi berean. Alde horretatik, badute antzekotasunik hainbeste urtez banatutako biliburu horiek. Biek ere, ezkutuan dagoen errealitate bat baitakartzate argitara. Batean, euskaldunek jasatzen dugun bazterkeria jartzen du agerian. Besteek emakumeek jasandakoa. Bien artean, Franksik mikroipuinez eta ilustrazioz osatutako narrazioa eta jat eta babeserako kopia poesia liburuak argitaratu ditu. Azken hori, performance moduan ere eskaini zuen Ane Zabala eta Galder Perez aktore, lagun eta profesiokideen laguntzarekin. Eta halako beste hainbat egitasmotan ere ikusi ohi dugu, izan aurkezle, gidari, zen parte hartzaile gisa. Aukera ugari ditugu beraz, haren begirada ezagutzeko, hitzak entzun edo irakurtzeko eta gogoetetan sakontzeko. Zu idazle, kazetari bazara, idazten duzunean kazetari begiekin idazten duzu, horrek kontatzen dituzun horrek gauza, behatzen dituzun gauza horrek ikusten da apur bat, ezta? Bai, begirada hori, zenbat zerrak gehiago, kazetari, idazle, jak ustartuta ondo konpaginatzen dira? Bueno, hau da beti egiten doztien galdera, nik uste dut ez direla hain diferenteak idazteko eta kazetaritza lanerako jardunak. Azkenean biak dira kontatzea, bietan kontatzen duzu. Kontua da, batean kontatzen duzula begirada batetik eta bestean beste batetik. Baina ni ez naiz momentu batzuetan kazetaria eta beste momentu batzuetan idazlea, esan nahi dut. Nik ezin ditut nigandik bereiztu euskalduna, emakumea, erdalduna, bai, espainieraz dakiena, Bilbon bizi dena, hiritarra dena, hori dena, hori ni naiz. Eta orduan, ez naiz bakarrik batzuetan kazetaria eta beste batzuetan idazlea, ni naiz. Eta nik ditut, nahi baduzu departamentu diferenteak eta departamentu diferente horietan kokatzen ditut. Eta niretzako dena da kontatzea. Kontua da, batzuetan asmatu dezakedala kontatzen dudana, eta bestetan ez. Bueno, printzipioz ez. Baina kazetaritzak ere badauka momentu batzuetan eraikitzetik, niretzako beti da eraikitzea, kontatzea eraikitzea da, eta kazetaritza lanak badauka eraikitzetik. Zuk eraikitzen duzu zerbait, albiste bat. Albiste bat bere gordinean hartzen duzu, baina gero zoaz forma emoten eta eraikitzen. Poema bat ere bai, hola, nik horrela idazten dut. Zan nahi dut, golpean igual badaukazu idea bat, baina gero ideia hori landu egin behar duzu, eta forma emoten zoaz, kontakizun batean ere bai, eta kazetaritza lan batean ere bai. Eta hori da kontua. Baina, kazetaritza sortzen du, eraikitzen du diskurtso bat, eta realitatea ere eraikitzen da. Baina denak sortzen du diskurso bat, ez? Poema batek diskurso bat sortzen du, novela batek diskurso bat sortzen du. Ze azkenean, norberak istorio bat lagunei taberna batean kontatzen ari denean ere, ari da diskurso bat kontatzen. Eta hori da gainera berazgarria, ze bakoitza mundu bat da, eta bere mundu horretatik kontatzen du mundua. Besteari kontatzen dio mundua, ez? Baina ez bakarrik novela batean, albiste batean, edo lagunen zuri pasatutako gauza bat kontatzen diozunean, zure lagunei modu batera kontatzen diezu. Eta informazio asko dago, behar bada, beren beregi eskutatzen ez duzuna, baina konturatuarik inkonsienteki eskutatzen duzuna. Eta agian zure alboan egondan beste batek, informazio hori emango dio. Ikusi duelako eta zu kontatutakoa eskutatuko du ikusi ez duelako, ez? Osea, gure begiradak ez dira berdinak, eta badira aldi berean, ez? Eta hortik sortzen da kontatzea, eta hortik sortzen dira albisteak, eta hortik sortzen dira poemak ere bai. Eta badago Goizalde Landabaso ezagun bat, kazetari publikoa, eta orduan badago bai eskutu bat, eta zelakoa da ezagutzen ez dugun Goizalde hori. Liburuetan edo artikuluetan agertzen ez dena.
Uste dut oso zintzoa naizela idazten dudanean, eta kontatzen dudan, ni naizena da kontatzen dudana, zutabeetan gertatzen zaizkidan gauzak, pentsatzen ditudan gauzak kontatzen ditut. Albistetan agian ezin dut horrela kontatu, baina zuk entzutan duzunean elkarrizketa bat, elkarrizketatuaren galderak entzuten baditu zu informazio asko jasotzen duzu. Zelan galdetzen du, zer galdetzen du, zertan jartzen du interesa, eta hor ere badago, eta nik uste dut, ez daizela, alde horretatik oso gardena naiz. Ez daukatolan gauza berezirik eskutatzeko, seguruen bai, denok eskutatzen ditugun bezalakoak, eta seguruen gauza txarrak eta alde eskutu eta ilun hori eskutatzen dut, baina normalean oso persona normala da, lagunekin egotea gustatzen zaiona, elkarrizketaekin disfrutatzen duena, persona inteligenteak izugarri maite dituena eta oso interesgarriak egiten zaizkionak, jakimena handia daukana, kuriosidadea gauza askorekiko, eta, uste dut, ausarta, koldarra, dena naiz eta ezerrez. Pertsona batzuek idazten dute batzutan literatura da euren burua mozorrotzeko modu bat, beste batzuentzako da euren burua bilusteko modu bat. Beraz, ikusten dugun goizalde da oso nahiko benetakoa ikusten duguna. Nik uste dut baietz. Nahiko benetakoa, bai, esango nuke baietz. Agian gero errealidadean batzutan izaten naizen, baino ausartagoa naiz, ze literaturan egia da jainkoa zarela, eta jainkotasun horrek ematen dizu aukera egiteko bizitza errealan ezin duzuna. Eta horretarako batzutan bai aprobetxatzen du literatura, gustatzen zait. Bai. Bueno, ari gara amaitzen, oso gustura egon gara hemen goizaldela onda baserekin, baina joan aurretik nebakat galdera bat, gero Lutz hori egin behar duzu elkarrizketa, eta nahi dut nire partez gauzatxo bat galdetzea. Bueno, Lutxo, azken urteotan performance interesgarriak egin dituzu, tamaina handiko hirietan bilak, Bilbon bata, Bartzelonan bestea, baina askotan ibiltzen zara mundakatik, mundaka herri txikila da, eta ikusten duzu zeure burua performance bat egiten halako herri baten, baldintzatzen du eszenatokiak, olako gauzak egiteko, hori gustatuko litzaidake galdetzea. Oraintxe galdetuko dio, zeberarekin egongo naiz, esango diot. Ederto. Eta oraintxe buktegian jarraituko dugu, eta Lutxo egia badator, prest dago, beraz berarekin egongo gara.